Iepa lagunok ongetorri Lasto Txapelen kanalera ongetorri. Final Fantasy zazpi bigarren zuzeneko honetara eta horreko atala nola joan zen kontuan izan da, erabaki dut zuzenekoak izango direla jokoa gordetzeko puntu bat heldu arte eta listo, bestela hemen agian denbora gehiagi eman dezakegu alde batera eta bestera gordetze puntu bat bilatzen, behin gorde eta gero. Bueno, hori aurrera eginda. A ver. Bai, noski. Bat. Zen ordelen.
honelako auzo nardargarri batean edo ezin ditugu